ere biru galduta, eta orain horri buelta ematea ezinezkoa izango da hientzat. Baina hemen estropada dugu. Orio, Kaiku eta une honetan indarrean baita ere Urdaibai. Eta adi begira Josu Zabalondo, Urdaibaiko presidentea. Arratsaldeon, Josu. Apustu latza egin zenuten, Fran González ekarrita, lau estropada baino ez eta beste apustu bat. Aldatu egin behar entrenatzailea. Bada esaera bat, mugitzen esten urak ez duela errotari mugitzen eta zuek erabakire bat hartu beharra zenuten, hain gaizki zeuden gauzak. Bueno, ez tokin beste erabakiarrak hartu beharrek, gauzak ez ondo zuen, ikusi dugu ez daula feelingik entrenatzaile eta erramolaian hartzien, akorde bat heldu gara eta erabaki hori hartu behar dugu. Ikusiko dugu orain, esaten du moduen entrenatza barria txaria asko ez dakit, hemen gauzak iztu dota, ni ordurinago, oso ordurinago. Feeling iza modan jartzen ari da, eta orain zer itxura hartzen diozu astebete baino ez, behar bezala entrenatzen, eta tira gaur estropada ona egiten ari zarete, baina gainerakoan mutilek eta zer diote? Bueno, hori positagoz, karo, ostabe aldatu behar da, lehengo medidak, barriro igazko mediatara, positauz, lehengo nien galiziko estropada seigarren ingendu bizetan, eta oso posiket hori dira, sensazio honekin, euretino astion gaur espadan bizar bandera txuet irabaziko dugula. Hala esan dugu Ikerrek ere, liga zail dago, ezinezkoa, ia zuentzat, ezinezkorik ez badago ere, matematikak beste konture bat esan arte, behar bada orain beste helburu batzuei begira ere bai, Euskadiko txapelketa hor dago, helburu garrantzitsua da, Espainiakoa, kontxa zer esanik ez? Bueno, hori da, guztien dut hori izango dela, liga zutin zu modu urruntza dago, bandera batzuk pentsa eusen txuti interesgarrizena behar badan, eta gero zu izan du Euskadi, Espainia ez dakit, jungo alana, Espainia zuteko lelau irabaizer oso Euskadiko, ero bigarra lotu behar dozu. Eta gero kontza hori barrondako. Ederki bai, betetzen diren helburua, zer esan. Bale, zer esan. Zabalondo jaunaren hitzak, Orio buruan 3 segundora Urdaibai eta Kaiku, Zarautz 17, eta hor dira Kaikutarrak Zurinagaren agindutara. Estropada dugu. Ahí va, atentos. Va con esta. Ahí va. Hori Uribarren duzue, azpitik entzuten duzuena. Andrei, mira el remo, Andrei. Go, tranquilidad. Go. Eta hori otarrak aurre, estropada txukuna egiten. Adakigu nolakoa den Jose Naizberro, hitz asko ez baina lana bai, eta zerbaiten bilari dira, eta gaur behintzat estropada txukuna egiten ari dira hori otarrak. Bai, zerbait bilatu balute bezala, bezala bilatu ez badute zerre, motivazioa, aurreneko arraunkadetatik zertxo bat aurretik sartzea lortu dute, eta nik uste naiz eta bigarren ziabogonetan denbora berdinetan izan hiru taldeak, hirugarren luze hau erabakigorra da, ikusten da hori Irakoitz eskatu ari dela, poliki 2-3 segundo tartea lortzen ari dira bestearekiko, eta hori garrantzitsu izango da, ez? Irakoitz Etxeberria bere mutilei onuak eman, erritmoa markatu, segundo batera hurbildu daune batez Urdaibai, baina berriz ere 3 segundora da, Kaiku sufritzen orain 5-era, Zarautz 21 batera, eta estropada eremua traketsa dago, bukerako denborak ikusi, Zumaiarena, lehentxandako irabazteak 20 eta 43koa behar izan du. Eta Oriok orain 11 bat Urdaibairi eta ia 2 Kaikuri. Hemen da, Oriotarren mirotza, Urko Redondo kartu du arraun txikia. Garbi Oriotarrak buruan. Amabost 0 bat Oriotarren denbora. 2 segundora Urdaibai, 5-era Kaiku, baina nik uste hor Kaikuk maniobra aurretik jo duela saiotxoren bat eta asko hurbildu zaiola Bermeoko traineruari Kaikutarren Bizkaitarra. Hemen dator Zarautz, 21 segunduko atzerapenarekin. Maniobretan nahiko lanekin. Bai, nahiko lana, hor pentsatu buruak ze lana egiten duen, ez? Estropada guzia zehar txandakidekin atzetik zure buru ikusteak gauzak ez dira ondo ateratzen, eta badirudi horre motivazio falta balitz bezala, atzetik joteari ziabogare ez horren ona, eta tartea haunditu egiten da, ez? Eta hemen lehian hori jo
lehenengo posto horri mantendu egiten dio. Lau segundo orain, Oriok Urdaibairi, eta Kaikuri 7. 3-4 segundo Urdaibairi, 11 bat, Kaikuri 6-7. Oriotarrak aurretik ditugu, eta txanda irabazteko gogo galantarekin. Bai, eta aukerarekin, horre azken luze honetan aurretik, 3-4 segundo aurretik jotea, eta ikusirik ze parekotasun dagoen, estropada guzian izan den parekotasun horrekin, betire animoak ematen ditu, orain arte aurria burua mantentzeko gai izan du geha, eta nola azken luze hau, Txanden arteko konparaketa hor duzu, Zarautz eta Zumaia artean, eta argi dago Zarauztarrentzat momentuz erronka hori dela Zumaiaren denbora hobetzea. Pare-parean dira, bien arteko lehiare hor da, eta hemen Bermeotarrak, aurretik Orio 3 segundora Urdaibai eta Bou Bizkaia trainerura goaz. Vamos, chavales, ahí atrás. Remada, equipo. Eso es. Olibaren gaztea mutilak animatuz, baina buruan Orio da, Orio kerrenta ona darama, 3-4 segundo eusten ari dira hortxe, Oriotarrak, eta momentuz Txukun Xamar eta erreferentzia markatuz Irakoitz Etxeberriaren agindutara, beste post batekin ari dira gaur Horiak. Bai, aurretik joteak beste alaitasun bat ematen dula, ikusten juzu kide guziak atzean, eta badirudi, beraiek jakingo dute aldaketak edo burua o zer den, baina horrek emaitzak ematen ditula, eta gai direla, batetik txande irabazteko, eta bestetik Urdaibai atzean usteko. Ángel de Loya da gurekin, Orioko ordezkari gaur. Bueno, Ángel, parece que hoy sí están saliendo las cosas. Bueno, se ha hecho el trabajo que hasta ahora estaba pendiente de realizar y estamos en sintonía. ¿Tiene que dar más esta tripulación? ¿Hay que ir poco a poco hacia arriba? Sí, por supuesto que sí. Yo creo que nos queda todavía una tarea importante. De aquí a que termine la liga y tengamos las regatas más importantes, como puede ser la Concha y algún campeonato por ahí, la tripulación tiene que jugar su punto. Y de cara a la liga, quizás la tanda de honor, ¿no? Poder entrar ahí. A ver si en estas 2 regatas entramos en la tanda de honor y subir un peldañito más. Muy bien, eso. Ez horregatik, gerarte. 3 puntuko tartea, bai, Pedreñak 49, Urdaibaik 48, Oriok 46, tartea txikia da, Ohorezko txandako laugarren txartel hori, hautagai askorekin dugu. Hori eusten, 3 segundo Urdaibairi, Kaiku 7, Zarautz 31, une honetan Zumaia lehen txandako irabazlea, Zarautz baino 3 segundo azkarrago genuke bien konparaketa egin. Lareu metro. Oraindikan lan asko egin behar da. Azken balizara heldu aurretik Baserri, 3 segundo 11 bat Oriok Urdaibairi. Eta Urdaibai eusten, nik uste dute pixka bat gorakada nabaitzen dela gaurko estropadonetan, Bermeoko taldeak lan txukun egiten ari da, oso lan polita, eta Oriokoak naiz eta orain 3. luze horretan lortu duten abantaila hori, eta 4. honetan eutzi egiten dioten, Urdaibai ez dago markatzeko, eta erakutsi nahiko du goruntzen datorren talde badela, ez? Hortatoz, Bermeotarrak, Oriotarrek ez dute burua utzi nahi. 3 segundo. Irakoitz Etxeberriaren mutilak aurretik nagusi dira. Kaiku 3. 6 segundora. Zarautz 33. Azkenengoak eskatzen Irakoitz Etxeberria. Eta bakotxa bere kaletik, animoak emanez, talde guztiak aliketa norabide zuzenen hartuta, Oriorentzat da txanda honetako garaipena. 2. Urdaibai, 3. Kaiku. Hemen datoz Horiak. 20 minutu eta 15 segundo. Oraintxe, 3 segundo gehiago Urdaibairentzat, eta Kaikuk ere amaitu du 6 segundoko atzerapenarekin. 20 eta 15 Oriorentzat, Urdaibairentzat 20 minutu eta 18 segundo, Kaikurentzat 20 eta 22, eta Zarautz orain 0 kalera etorrita, azken lanak egiten hortxe, 2. kaletik Oriotarren bide hartu dute orain, baina Urruti Xamar,
Orain txamaitu dute 34 segunduko atzerapenarekin eta Zumaiaren atzetik eta pentsa azken luze honetan